Bueno, arratsaldeon, laizter hasiko da Olaza pilota txapelketako zera, probatzen ari gara, nivelak eta ondo dauden, eta, bueno, beste hau. Bai, hau, bestea, bai. Egin du nahi de. Bai du, bezala? Hemen daukaguna da, kontutan hartu behar duena, ez da gaula repetiziorik, Distantzia bat egan ez gara horiez. Gero azten janean, enduta. Hemen nigo nahetxo kondo hartuko. Kurra dugu. Bai, hola, edo bestela eskuan hartuta, eskuan hartu eta hola, itzeiteko buelta hartzeako eta hori. Eskuan hartu eta konmodu bat ondik duanik. Katze bat dira. Bera aztuko. Bai. Gero zelan antolatu zera eta esango dira semi-profesionalak jokatzeko libero daudua. Semi-profesionalak egitu ezela txapelketan. Beste enpresa bat ikuska bat hau goioetan zartu badik. Zuen nahi zen, komentatu. Nik ondo irutzi zaigena esan da, bestea bada. Rollo larra iten zartu dira. Eso. Inoak deitu guzitak, Arzelan antolatu duten edo. Jo, antolatuko dute, finalan bezperan. Geo, dia Zenar eta Ormaetxe, ez? Ez dela nien. Eta bestia Carregal Morga, Esposito Liceaga. Liceaga zago feikoa da? Guztu bat honen, hemen jokatu banen. Hemen jokatu banen, guztu bat. Bai? Uste bakitela zein dan? Badakitela zein dan? Baina hosti. Pelota zabatu edo bi errotea edo. Zagarroto egin animosoa da. Haietan adi animosoa. Sí, no, cuando nos digas un minuto antes nos quedamos. Y luego... Y luego en el descanso, ¿cómo hacemos? ¿Aquí a un cuarto de hora entramos otra vez? Sí. Luego, al terminar el primer partido, nos despediremos. Bueno, dentro de un cuarto de hora volveremos con el segundo partido. Tú cortas y sigas con el siguiente. Eso es. Planos. Vale. Y luego editarás. Sí. Luego editarás eso. Editarás luego, ¿no? No, pues ahora te la es que si no, ¿qué quedará? ¿Ese cuarto de hora vacío? Vale. Bueno, nosotros entre una cosa y otra... yo lo cogeré con la mano. Esto... zein egin behar dut. Ez zaigu komeni. Epa, bi partioen artia oso luzi izatea. Hobe da, 10 minutu izatea, 20 izatea bai. Komentatuko diote. Zerrik gabe, batu dira.
argi, hartzen da ganean, zer hartzen da ganean. Ez, indiko bat edo dut, hagen mutiko ditore jaintzen hasik eteatu da. Elkarrek egur botila ematea edo gehiago nizteko. Oye, sube. Arki, joder. Temperatura una da hemen. Justoa egoteko modu. Digo, kalema zen bat kendu. Garri, edotu. No es agradable, A ver, gure mutila zeiten du gaur. Gauzak egin nazionala. Lehen gure ondo jokatu zian, garian kontra. Ostra, Beti esaten dileu, zea dala. Otzatia, hotza. Hausia. Baina... Baina, kastia. Bai. Arrazaldeon pilotazale guztioi, Zaldibarren gara, Olazar txapelketak eman noidio pilota urteari bukaera, eta aurten ere, naiz eta kirol arlo guztietan ere oso urte iluna izan den, batzuk lortu dute beraien txapelketei eustea eta horien artean dagoeneko 33 edizio badituen Zaldibarko Olazar txapelketa honek. Jakina, gauza asko aldatu dira,
ez da ohiko txapelketa izan, antzemango duzue jenderik ez dagoela armailetan, eta pilotariak ere ikusi beharko dugu ze puntutan iristen diren txapelketa honetara. Ez da berdina urtean pilota partida Mordoba jokatu edo gutxiago jokatuta etortzea horlako partida garrantzitsu bat jokatzera. Hemen aldatu ez dena da antolatzaile nagusia Enrique Agirrebeitia dugula, pilotari ohia eta aspaldi hontan antolaketa lanetan dabilena. Enrique, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, mendi asko pasatu behar azkenean ona iristeko, baina hemen gaude behintzat, ezta? Bai, hemen gaude eta hainbat buelta inge, baina, klaro, lehenengo hasi gintzen urrizen, apur bat laburtxu eiti epentzetan da hasi politxo, festival bi jokatu eta gero ezilekela jokatu. Da gero begiro onga ber nozisten da den jokatzen, da ja abenduen pentsetan duen, lau bikoteaz txapelketit, sarrera erdizaz horreta da. Da erazkenin ez tozkun iten txapelketek. Ez eben izten gainera federazio antolatu zeinken, klubuk ez. Dauen normatiba bat esate bana ez profesionala jokatu lehikela. Orduen, ez profesionalak behitunaren listan da neukezanik 16 bat ero. Horti pentsanaren, honekin 16 jokin txapelketi iti, eta hola. Lau bikote eta gero lau terdi barruen, semifinalak eta finalak eta hola antolatu. Publikori parea. Garbi dagoena da, Enrique, beti gora datozen hainbat pilotari, kanpoan gelditu direla, normala den bezala. Hemen galbaia edo pasatu beharra zegoen eta hor arrisku bat egoten da, ezta? Hor baliteke pilotariak egotea aurten zutenak urterik egokiena hemen gora egiteko, baina jakina egin behar izan duzuena da, nolabait, zuen jakinduria hartu eta zuen ustez maila hoberena emango dutena jarri. Bai, maila hoberena dutenak eta gero, klaro, zelan semiprofesionala dien, izek egin adie, debutetako, kontratu baten ero berbain ero debutetan dabizenak enpresakin ero harremanetan deusenak enpresakin. Ero estantzien beste bat ero bideuz, Federazion Euskadiko Federazioek selezionute deko zenak eure txapelketa jogatzeko eta horre pedi semiprofesional. Horrek esan nahi du, bai gaur eta bai datorren astelenean ikusiko ditugun pilotariak, partaide denak, bide bat egindako pilotariak direla. Ez da, hau uste dut ondo da bilela eta ez, hau denak erakutsi dute pixkat behintzat, ez da? Bai, di ezaunek eta erakutsi duzenak. Oin, lehen 12 bikoteko duzen da, oinen lau hartzea, mordo bat etxin gatu di, hori ez da gure gogu eitik izen da, ezin izeuleko, da zozelan erabiki bihendu neiti eta holan erabaki gula. Gero beste gauza ez da, txapelketa mordoska dau, gero moduen garatu, segitzeko, eneru, febreruen, izten da, orduen nik uste dut, zailegu izango dala, ze pelota bezek partidu mordo batuko dabe, dan aleku batzutan jokatu behar, da ezingo dira, amaitu. Dorretik erabaki genduen, amaitu txapelketi eta, beste batzuk segi dira. Libertade gehiago dira, bintzat. Joango gara pixkanaka aztertzen zein den egoera eta zer egin behar izan den txapelketa hau aurrera ateratzeko, baina momentuz behintzat, bizi pilotan, lau kuadro eta erdi barruko, lehen da biziko final aurreko bi pilotariak. Lehen da biziko gauza harrigarria egiten dena, Enrique, da,
ze erritmotan jokatzen ari diren. Bai, oso, hasi behintzete oso ondo indi eta bize goguaz da ritmo inditzen jokatzen. Horraz tailegatuko Josu Igoa, zan Josu Igoa, gorriz ari den pilotaria, zizurrekoa dela, Naparroko zizurrekoa eta Oberena taldekoa, eta aurkari duen Jorge Fernandez, hau Errioxarra da, Fuenmayorrekoa hain zuzen ere, eta ikusi ahal izan dugunez, bi pareta egiten behintzat, hormabikoa egiten behintzat, oso mutil trebea. Aukera txikiena izan duenean, bota du hormabikoa eta lortu bat eta bikoa, lehendabiziko bi tantoak Igoak egin bai ditu, lehendabizikoa sakez, eta bigarrena jokaldia eginez. Eta iruditzen zait, hauek gaur oso partida berdintxua eta polita eskainiko dutela, hasiera behintzat. Benetan ikusgarria gertatzen ari da. Txapapera. Askartxo bota du, Enrique. Askartxo bota du nire iritziz. Ondo, intentzio hona izen da, baina, betxotik. Ikusten da bestie lanerako goguaz dauela, eta, tantu harino amaitzi gura. Bai, gero Fernandezek ere berehala botako dio, Hau ere ez da egongo landu eta landu tantoa. Beraz, lehendabiziko aldiz, aurretik da Errioxarra, eta hor bazuen kexu pixkat irriste egingo ote duen edo, baina pilotalekoa garbi, txukun eta oso itxura honean dago. Pelotaleku natural dut, humedadek eta bapez dut pelotaleku ondo du. Deurop ikusten di ondo tordila jokatzen, goguak partidu hasieri behintzat onaina. Bai, eta itxura badu hauek aurrerantzean ere ondo arituko direla. 4-2. Sakez. Tantu bat pilotari bakoitzak. Eta bigarrena egiteko aukera. Jorge Fernandezek atera du. Eskar horma gehitxo ikututa. Eta errestoa ere alakotxe izan da, indartsua eta pilota ondo jarriz. Fernandez. Ondo gurutzatuta, atzea pilota. Hor tentazio izan du aurrera egiteko, baina Igoak pilota bazterrean jarri dio. Hor da Igoa, esker gantxoa. Hormabikoa, txapapera. Hori ere askartxo botatakoa. Egia da, Igoaren eskergantxoa ez dela izan. Apur bat entrega da moru izan da, eta apur batxetako moru izan da. Baina ez da ondo behone galdu dut tantu. Igoak egin bino, behone galdutako tantu. Gero, Enrique, ez gara konturatzen askotan, baina amabi pilotak da jo eta gero hormabikoak eta egitea zailagoa da. Askotan, beti fresko dauni nobeto. Kantzeu arte ibilit gero jugaditia beti izen da zailagoa. 3-4. Igoa. Atera du. Ederki erantzun dio. Barrura. Eta hor. Laprastin jaute. Bai, baina lehendabizi alde batera egin duelako eta gero bestera. Hor agian izardi tantaren bat edo, ez? Beizea, nik uste dut, berak lehenengo alda bateren jagara eta gero bestia izardi tanti asko bidaulan labaniteko. Bai, horrengo amitzat. Azkeneko partizin baltze zozer, bai, oino nino. Bai, lehendabizi pentsatu du berriro ere zabalera joko ziola eta barruan utzi dio. Eta Lauña. Ondo, sakaute, saki errezta du. Bai. Igoa, eskuinez. Ezkerrez Fernandez.
Igoak barrura, Fernandez berriz ere, Barruti barrura. Ederra, eraman ala ere Igoak, utzi egin dio bote egiten. Ez da ederra eta ze ondo jokatu duen tanto hau. Jorge Fernández, Fuenmayorko pilotariak, dena egin du ondo. Ba, itan ondo da bizi ikusten da, Igoa bino bizi jau ikusten da. Eskumiaz, alande barrez, eskumiaz bizi ikusten da. Bost eta lau. Hau badakite, Olazar bezalako txapelketa batean maila ona ematea bidea izaten dela goruntz egiteko, eta nik uste bientzat ere partida garrantzitsua dela hau. Gainean da, hori ere bai, Ormabikoa, txapara joan da. Ostantzen barrapuko ban, Fernandez atzi junjako eta buena izin badutze barrapuko ban. Bai, alboko txapa jodu. Bai, Alboko txapa jodu, justu, alboko txapa jodu, bai. Hemen izan ere, zan behar da, txapa badagoela. Pentsatzen dut pilotaleko askotan eztabaida hori izaten dela, zera, Enrique, pilotaleko egiterakoan txapa jarri, egurra jarri, patez jarri, pintatu. Egurra jarri, margotu, txapei bino margotu ikue, bueno, tarraz juten danen dakota, hobie margotu ikue, dugite kentzeko txapi hobie. Bai, eta epaileentzat bat asko zobea. Epaileentzat asko zobea. Zalantzari gabe. Ona sakea, eraman Igoak, Fernandez, Zabalera, indartxu, pilota oso indartxu jotzen du mutil honek. Bizi, oso bizi da Fernandez. Gero, ez da gorputza hundikoa. Ez, bizi. Baina besoetan eta abiadura dauka. Bizi, abiadura. Bai. Errioxar asko izan da, Enrique, historian genio bizikoak. Ba, oinatzen boladan titinje gero beso luzekuek, Bai, baina Dariok eta Zarta hundi bila, bai, Ba, bizizeta, pelotazu beluzia. Bai. Haure alaxe da, mutil gaurko gazteak ikusita ez da mutil haundi horietakoa, luze horietakoa, baina pelota bizi bai, begira, orain enola atera den bere pilotaka da. Hor bote altu xamarra egin dio. Ezkerrez, Barruti barrura. Igoa, botibolea. Hor luzatu behar du pilotaka da. Hau lauterdia da, ez da bi kuadro barruan jogatu beharrik. Fernández, Zabalera, tanto. Ez? Hala ere, ailegatu ginda, Bai, aleo, ikutu dugu atzamarraz. Tietu ondo, Zabalera, Mbappe arrizgeu bari gan, ingeraz. Bai. Tanto guztia izan da ondo jokatutakoa. Naiz eta izan diren 3-4 pilotaka da kantxa erdian utzitako horietakoak, eta behin maila hontara llegatuta, nik uste dut partidak askotan, Enrique, batera edo bestera egiten dutela justu detaile horietatik, ez da, hor pilota zeukan Igoak bian eta bira jodu. Bai, holako detaile batzuk eta entregada batzuk eta opari batzuk, pare bat hiru bat tantu galdu, ezkero partidu galtzen da. Hor oso eztabaida polita dago, Enrique, pilotari gazte hauen artean. Merezi aldu arriskatu eta pilota lauterdi da luzatzea, hau da, lautik atzea jartzea, esan duzu, bai, 3 botako ditut kanpora, baina ez aldun merezi luze jokatzea. Bueno, hor alde bizidekoz, luze eta zeu jokatzen ibiltzen batza, gero tantu amaitzen ez da behikesten da, tantu amaitzen ez dakizena profesionaletan ez dakotokirik. Bize ikesi da, beste ikesi mintzat entrenamentuetan hori ikesi bida. Oin partidun apur bat zuzentxua, zede jotxoa jogatzi ondo du, baina nahiko zede jo da biz, gero, Bai. Gero, 8-4. Barruan, eta ezin eraman.
Bederatzietalau. Efektuakin, oin be bat Bai. arrizgaugarik ondo moztu duzuloa. Arrizgaugarik tantu getaten dabil, Bai. Fernandez. Ez ditu holan Bai. arrizgaute karai kruzin ez da botaten. Segure jokatzen dabil. De holan bentaji hartuz gero partidu bulte emotia zaila izaten da. Nik uste dut Igoarentzat seinale txarragoa dela, Igoa berak ondo jokatu duenean, ondo utzi diola tantoari Errioxarrak, hau da, ez dala, erason egiten du, bai, baina defentsan ere egiten du. Bai, defensan ondo egiten du. Eta ondorioz, 9-4, beste zake bizi bat, eta hau ezin eraman. Sakez, Hori bera bigarrena. pentsau gino abiadura hundizak netorru da. Pasau, jotoko zazoin eskuti pasau. Fernandezen pilotak egiten du. Ezkerra hor maikutu eta gero ere, tira egiten du pilota horrek. Eman dionaren seinale, jakina. Amarreta lau, aldetxoa da, kontutan hartu behar dugu, launa izan direla. Ondo oraingoan Igoa, luze eta aire zartzeko aukera kenduz Fernandezi. Ezkerrez Igoa, ezkerra hor maikutuz. Bolea ere ondo. Gainean da. Barruan luze nahi, baina lortu ez. Eta oso ondo. Hori bota egin dio. Hori botatako izan da, efektu eta guzti. Intentzio guztiakin. Pelotazo bat edo bi Igoak dominatu gaukitu, amaitu zen. Alde bizta dabil, momentu honetan, Fernandez hobeto dabil, Igoa bino. Bai defentsan eta bai erasun, bizeta. Oin, bizi jokatzen dago, harinkantzetako moroko joku egiten dago. Bai. Horein kezkatuta, jakina, Naparra, Zizurreko, Josu, Igoa. Batipat nik uste, estiolako okerrik ikusten aurkariari. Batzutan esaten duzu, 11-4 baino, o 4 eta 11 atzetik naiz, baino, honei ezkerrera jotzen badiot, edo mugitzen badet, edo nekatzen bada, edo, baina ez diot ikusten momentu honetan. Oso zuzen jokatzen da, lakitxe jarriz geto. Zakea luze, ez luzeegi. Barruan luze berriz ere, eutxi Igoak. Fernandez. Luze baina erdira. Hau ere eraman, aukera du. Polita du. Barruan utzi, ailegatu. Berriz ere agintzen. Errioxarra, haze aukera duen oraingoan. Eta hor bukatu da hori. Badaki zertan ari den. Aparte, lehen aipatu dugunaz, aparte, Enrique, mutil honek badaki zertan ari den. Arriskatu gabe. Bai, seguru jokatzen da. Terrenu irua zitzen dau, besti desplaza egiten dau, eta gero atzenin ametu. Zulora oso ondo mozten dau, da efektuaz ganera. Eta gainera iruditzen zait, Enrique, hau, azkeneko pilotaka gaizto hau, ekarri izan balu ere Igoak, beste pilotakada bat, jogozula, edo beste bat. Bai. 12-4. Orain propio Zabalera, Luzeegi. Eta beraz, bosgarrena, markagailuan, barruan izan alde. Ez dakit, zerbait arraroa gertatu da. Orain zaketik Luzeegi, orain bai. Nik uste dut epaile batek gauza bat adierazi duela eta beste. Atzekoak adierazi du nire ustez, Luzeegi izan dela, nik ala ikusi, ni okerregotea ere, oso posible da. Baina, ez dakit epaile nagusiak edo, eman duen barruan, oraingoan bai, oraingoan zalantzarik ez da, oraingoan zakez Luzeegi izan da, beraz, era batera zein bestera,
5 eta 12. Berrikoa, kontxosaketik apur batean, egin baduzu zer. Orain arte erresto nola egin duen ikusita, ez da egipa erraza izango den. Fernandez. Luze. Iguak eutxi. Fernandezek hanketara. Ondo igoa. Fernandez berriz ere oraingoan aukera du Naparrak. Ormabikoa iritsi egingo da. Iritsi eta eraman. Orain gotanto honetan korreka ibili behar. Baina azkenean tantoa lortzeko. Berak azpide, larrei arrezge du gutxi bera, ondo sartu da, baina larrei arrezgeta. Eta iruditzen zait oraingoan Fernandez izan dela atxeden txo bat eskatu duena. Eta ondo eskatuta. Hemen Enrique, jende askok egiten du atzetik doanean, orduan eskatu atxeden aldia, tantoa lortzen duenean, baina nolabait gauzak aldatzeko. Askotan aurretik zoazenean deskantzu hartzea ere ez da txarra, Deskantzu beti ona. Baina aurretik deni inbesti kantzoa dugula pentsatu segidu. Eta pentsatu zeu ez zaudela nekatuta. Atzetik deni zozer gure eta bat deskantzu edo zozer ba. Beste gizinan egin ba zozer. Lehenengo pilota, hau da Errioxarrak lehen atera duen lehen da biziko pilota. Gero bigarrengoarekin ere aritu dira, baina hau lehenengo pilota da. Pilotak, Enrique, Arroiabenak edo norekin zabiltzaten? Iala utzi zion. Antxin Arroiabe izan da. Baina pumpakekin etzera biltzen ez? Pumpana badako nausizetako, nausizietan zein finaletan ero, sartzetu, hemen mailan ez. Hemen mailan Fermino eta Zuleika. Da lehenengo binaka jokatu eta apur bat bajatzen dini. Ez denuen pilota munduan aipatzen da Arroiabenen pilotak, nolabait pilota bajuxiagoak bezala edo Gitxea biltzen direla. Gitxea biltzen direna, ez da pilota klase hori esan nahi nuen. Honek hori klase tipu da, apur batek gitxea biltzen dana. Honekin pelota gehiago egiten da, pumpenak egiten da, sakaut errezta bez. Hori da. Lauterri barruen honek gaztetxu goketa, pelota bizi zamarrapin ezkero barra, sakaute, sortzi sake, beste bi eroiru, hauko zurun itxik, amaitute partiduk, ikesi dezela lehenengo apur bat egiten. Honekin ondo egiten da denak, beste egin behitetan. Zein ari dira bestela? Oterotari dira egiten? Ez, Otero. Fermin Riojan nua. Bai. Da Zuleika Naparra. Da pumpan. Da zeuri afizionatu mailan aritzeko, edo hauen adinean aritzeko, aipatzen genuen Arroiabenak edo pumpanak edo, baina egokiak iruditzen zaizkizu? Ni nautzape Fermino eta Zuleika hemen Bergaran da zerin danien ibiltzen dira. Zuleikanak edo Ferminonak edo lakuk. Da afezinau mailan, oin. Badago afezinauek eta pentsetan da denak, ero zera. Pumpa, ero bapez, pumpa honezik ez ebez. Eta ipini beste bat oto da bilna, eta ez. Zarriken pumpa peloteaz jogatzearen partidu galdu. Bai, eta pilotariak agindu behar aldua, ze pelota egin jokatu behar duten? Pumpan pelotia profesionalen dago, beste errespetu badeko. Pumpa pelota barrezek, zazpizen botin jamar derri dezu. Bai. Da fezina dutako atzelarezek horri eziotze hontzi. Ezin zeten da, egon da. Eharra Bizi-bizia, ondo. iruditzen zaite... Efektuaz da injertzu, oso ondo. Eta iruditzen zaite zerreitik, baina... Igoak pixka gehiago, lehen ere desente arreskatu du, baina ikusita partidua nola doan, gehiago arreskatuko duela, ez dela zaiatuko luze jokatzen besterik gabe. Badauka, eta oraingo Ormabiko hau beto egitea ezinezkoa da. Ezinezkoa da, abiadura hundizaz da justo kalkulota.
Zazpi eta amairu. Espita, me doño para partidu apurtut ez dago, Ez. Ea. Erraz iritsiko da, luze jokatu. Berriz ere gurutzatzeko aukera du, pilota ezkerra hormara. Hor ez du asmatu. Hor labur berriz ere. Naiz eta tantoa lortu duen, berriz ere labur jokatu du. Ez dut uste gainera, bere intentzioa zenik labur jokatu edo hankatara jokatzea edo. Beak luze nahi zuen, ezkerra horman luze, baina apur bat Fernandezi kontra jokatzea guztetako barrez, esker gaintxu eroikena hazit, ondo kruzeu ezik, hor fronto erdi inguruen, biti erdi inguruen hartzen da nien, hortik miniti guztetako kontra da. Bestiek erazuen, tanto amaitzeko intentau, da gero behorrak aprobetxako. Kontra erazuen jogatu. Baita gero kontu zibili behar da, profesional mailako partidatan ere ikusi izan dugu hobekien prestatutako pilotaria ere lauterdiaren barruan bigarren zatian goitibera nola joan den. Eta hauek kontutan hartu behar ditugu, oraindik oso mutil gazteak direla eta fizikoki erabat egin gabekoak behintzat. Zan nahi dut. Bai, gero Fernandez konparazio baten asko esfuerzo gehiago, energia gehiago gaztetan da. Bai, hori da. Eta holan luzero aguntetik, Ondo orain luze zake bueltan pilota. Ezkerro hormara, Igoak. Horre mandio. Arrura. Herrio Xarra, Gorda Naparra. Hori pilotaka dauna da, Hor, hain zuzen ere lehen aipatu duguna. Lehen zaiatu da gauza bera egiten, baina labur gelditu zaio. Eta orain, jota pasau injau, ez du pentsau Fernandezek holan pasoko da nega pelotik. Beno, norgeiagoka. Behatzi jamiru, aldatzen ari da. Gogoratu, Zaldibarren gaudela, Olazar txapelketaren 33. edizioan. 2 eta huts hasi da aurretik Igoa, gero launa izan dira, eta handik 12 eta Laura joan da Urdinez ari den Herrio Xarra, baina orain badirudi zertxo bait aldatzen ari dela kontua. Aukera, garbia gainera. Eraman Igoak. Ezker zeharra indartsua, orain bolea Azkoitibera, eta eramaterik ez. Harto sartuta zulora. 14 eta 9. Beste arrisku bat ere badago, esan dugu arriskua dagoela buelta hartzeko, arriskua badago ere Fernandezek egiten baditu bide edo 3 tanto. Bai, gero apurtzeko. 17-18. Bai, honi nio zer pasolik. Beraz, 14 eta 9. Uste dut, bakoitza bere pilotarekin jokatzen ari dela, Enrique. Bai, bakoitza bere pilotiaz jokatzen da. Arnasa sakon hartu. Eta badoa. Zake egiteko prest berriz ere Fuenmaiorkoa. Eutxi, Igoak. Baztertutakoa atera, ezker hormatik. Hau bai, hau pilotaka da ona. Agintzeko pilotaka da. Barruan da. Ze efektu eman dion horre ere. Kanpora. Kanpora joan zaio ezker zehar hori. Fernandezi, baina gero erdialdean zen. Frontoien erdizien ondata ez da egula. Frontoien ezkerrek aldein on, hormin ondu non, edo frontoien erdialdean zabalera joteko.
Nik ikuste dut Igoa koruz datorla, Nik uste dut Igoak nahi duela martxa hontan segi. Eta iruditzen zait, Fernandezek nahiago lukela tanto eta tanto artean denbora gehiago, eta Igoak ikusten du zerbait aldatzen ari dela. 10 da malo. 10-14. Atera du Igoak, indartxu gainera. Ea... Erki, oso kurioso egiten zait, nola prestatzen duen ezker gantxoa, nola markatzen duen atzean, eta gero nola... Aspaldi honetan ikusten ari gara, pilotari asko, pesoa zabal egin da jotzen duenak, baina honek eutxi egiten dio, pilotakadari. Ondo, oingun Bai. erreza nahi boti behitzat da. Oine moztu gantxu sartu da, modun sartuz gero, ez da erreza rapetia. Sakea da, eramaterik ez, 12 eta 14, sakez. 12 eta 14. Zakez bi ditu Igoak, beste bi Fernandezek. Kontutan hartu, 12 eta 4 eta 13 eta 5 izan direla. Beraz, azkenengo partziala 7 eta 1 Josu Igoa. Hau ere sakea da, eta 13 eta 14. 13 eta 14. Bai, bazetorrela ikusten zen, baina Bai. etorri egin da, era bat etorri da. Beraz, berdinketaren atarian gaude, ea gauzatzen den berdinketa hori. Ondo oraingoan, ezkerrantxoa, eta barruan, ez dute garbi ikusi, baina barruan, ez da? Bai, tanto monda eta 14. 14. Doin Igoa ikusten da, besti binogeza, besti ez da igul momentu bat kantzau edo lehen bizi-bili behin jata, horiko komenta bau, hain bizi-biti ez, harrekin gero kantzau. Izan ere, pilotakada bakoitzari dena eman behar diozu. Hau ere zakea daba. Hori eduteko zaki izen da. Bai. Agian komentario hau gehiagi erriskatzea da, baina nik uste dut hirugarrengo tantoan eramango zuela. Bai. Amabost eta 14. Nork esan behar zuen aurretik ikusiko genuela Igoa, eta gainera batipat ez partida bukaeran, orain baizik. Ezkergantxoa earaman, baina hor bukatuko da hori. 15. 15 eta... Partido oso na, Oso partido ona. Partido oso na. Bai. Bata zein bestigioa zileke. Bai. Baina irabazten duenak, 22 iristen denak, lan asko eginda iritsi beharko du. Bai. Eta batipat, oso erritmo altuan jogatzen ari dira. Eta atxeden gutxi. Bai, oraintxe, hartu dituzte tartetxo batzuk, baina orokorrean bikain jogatzen ari dira. Bai, Olazar txapelketak horrelako final aurreko bat merezi zuen. Pasatu dugun urte negargarri hau eta gero, eta egia zen, lehen biziko partida hau behintzat, nire ustez borobil ateratzen ari da. Joko ona, emozioa markagailuan, eta... Pelota bizitze honek etaten dau, Oin bizitzena, hau peloti hau dauenetatik bizitzuna da. Bai, orain Igoak... Lurrin gehizen da biena. Orain Fernandezek orain nahiko du tanto gutxitan bukatu, pilotakada gutxitan bukatu tantoa. Barruan da. Eraman, bota egingo du, garbi.
Igoa, eutxi, denbora eman bere buruari, tantoa lasaitu. Barruan luze. Lehenako joko klasiko iten hasi da. Bai, baina eutxiko aldillo. Bai. Ea, oraingoan, barruan ona, oso ondo. Enrique, Zerriken zabaldun bidabela eta zabaldun jaigoa apur bat eta zudua luzetu. neure komentarioa zehazteagatik. Hau, zema pilota jarri dituzue gaur partidu hontarako? Lau. Eta hau lehen ibilirakoa da? Edo ez berria da, ezta? Ze lehen aipatu duguna arroia benak nolabait esateagatik pilota motelenak eta pumparenak pilota biziagoak orokorrean, ezta? Pilota hau beste klase batekoa da. Beste klase bat, hau Ferminon peloti da, hau Riojan nun peloti da. Ikusten da, honek, pilota honek. Neiku deko na peloti honek. Bai. Bueno, da hemoniko nibili behiken dago. Ez biziegia eta ez motelegia, baina bizitik gehiago dauka moteletik baino, nire iritzian, Ormabikoa, zabaldu egingo da, Igoa iritsi, botea barruan. Ai, ama. Zin. Enrique, pilota aditu bezala, argitu diazu hause. Nik uste du fizikoki, gaina, ikusi egiten da, Fernandez bajuago dagoela momentu honetan, eta berak atera pilota exigenteena. Pilotak da gutxi jotzeko, edo... Tantu bizkorra etxeko ingoan, baina ez da lortu eiteik, 16 igualez. 16. Beraz, partidaren azken txampan erabakiko da. Honek atza lehengu eta dau. Nik igoan lekun lehenko. Bai, bera. Bueno, bago txaka modu bat apentzetan dau eta... Ondo, bai zakea, bai arrestoa. Beste peloti jodia. Ormabikoa, kanpora. Eske, goiti joitu Ormabizek eta bastante injarraz, da goiti joituta. Enrique, gure etxean esaten den bezala, hori gau ez ere falta. Ez daukate hor, epailek zalantza hundirik. Egurra dago hemen kontrakantxan. Eta oso nabarmen entzunda pilotaren zarata egurra bihotzerakoan. Peloti hau, bizitxo da, zahat edarreko peloti da. Bai. Zein ikustetako modoko pelotia. Bai, tantu bakarra jokatu da orain arte, baina... Tantu bakarra jokatu, da berta kontra ez juekin tantu. Bai. Nor baino nor gehiago orain, zabaldu Errioxarrak, eutzi Naparrak, botzen duen, ez du asmatu, baina pilota txapara joan zaio Igoari, eta nekea azaldu da frontoira, hori nik uste dut oso garbi dagoela, horri izan dira 3-4 pilotaka da, nekearen ondorioz jotakoak. Nekearen ondorioz. Oingu be, bino, eskapeiko peloti izin da, da Igoak bera galdu dugu. Galdu dugu nekearen abez. Partidu nazken txampan da. Ez da bezango pelotan eindarik etxadu izan ez. 18 eta 16. Zakea da barruan. Berriz luze. Fernandez, Ormabikoa, Legezarrekoa, ez da eharra, orain zer, txapa bera. Prisa eta bera galdu.
Dena den, etzan aukera txarra, aurrera, pauso aurrera egitea. Eukera hona, bai, ikusi dut badoila igoa zabaleruz deprisa eukera amaitzeko eta larrai bajatute txapi hor txoten da. Hemezazpi eta hemezortzi. Amazortzi. Beste kirol batzuetan aritzen diren lagunak, Enrique, zaten digute guri, pelotan zenbat buelta egoten dan, antzematen bai da, dirua, hor dirua jokoan dagoela, bat aurretik, o beste aurretik, hemen ez dago artekaririk, baina pilotak badu hori, aldatzeko joera hori, joera hori. Abezino dutan be bueltak endize zarre ondia. Profesionaletan be gogu, hemen be, ideazte gogu topera, Bai. Amazortzina, eta... Euteko morgo zaki izenda hori, hormatik ondo urtotza. Nipen entot Fernandez dagoela hori nekatute gehiago. Zakez, hau laugarrena Zizurkoak, Josu Igoak, eta bi lortu ditu Fernandezek. 4 eta batekoa, eta 10 eta 4koa. Igoa. Zakea luze, barruan da, horraide hartzeko moduan berez, ezker gantxoa. Eta ezker gantxo doktorea jodu. Ezker gantxo, Gehiegi arriskatu gabe, pelota bere lekuan jarri, indarra ere neurrian. 19 eta 18. Apizek antzeta. Baina Igoak martxa nahi du. Bai. Igoak nahi du ikusi duenean aurkaria justuxeago dabilela. 22 iritsi nahi du nola edo ala. Partidan zehar une txarrak pasatu behar izan dituelako. Gogoratu, 12 eta 5 izan dira. Aurretik Fernandez. Orain 19 eta 18 aurretik da Josu Igoa. Berriz ere eskerrantxoa. Luze jarri pilota. Igoa eskerrez. Zer egin behar du Fernandezek. Hormabikoa oso ondo. Oso ondo. Ingertzuta oso ondo, Bai, oso ondo, Entzo, baurrerako tantu den Fernandezek irristin jau apur bat eta atzera galdu bidagoela, bai ez. Bai. Emeretzin igualez. Bai, mutillo hone daukan hormabikoa, izan daiteke klasiko xamarra dala, baina gero badaki efekto pixkat eman eta... Atza behonen peloti, bizitzeue. Bai, entzunda da garrigan, antzematen da, hori... Bai, horreka... Zakea luze, baina barruan. Hori ere, eramaterik ez. Eta min hartzeko ere. Hogei garrana. Oso hormabiko ona, Bai, oso ona. Gainera ikusten da, botatzen duela fede guztiakin, Ez da honek ez du botatzen pilota jartzera, Izen bida emoru. Dudai pari, botata hautantu nizot. Bueno, 20 eta 19. Ikusteko partiduna, jogatzeko. Irabazten duenak hori pentsatuko du. Galtzen duenak agian. Hori, pelota esekideo ikesi nire. Bai. Hor justu nabilela azkeneko momentuen ze erabaki hartu. Beti errezio zitea, gero apur bat ez dagoa. Honen momentu pasoen dira. Ofizio ikesteko. Gainean da... Lapurgatu. Bai, baina ez da pelota kada santo izan. Eskapoten da, eskuen lapratzen ja. Indarra pasera man, baina ez da pilota ondo jotakoa izan.
Eta alperri da. Enrique, dagoeneko, honezkero esan nahi dut, ez dira aldatuko. Bagoitza bere pelota egin jokatuko du. Nik uste dut, Igo apur bat hanki izartzen da. Nire, erabat. Nik uste dut orain aterako balio, orain ateratzen ari den zake klase hau. Eta pilota bizitxo egin, min egingo lioke seguro. Baina bueno. Gainean da, Iguak Ormabikoa ondo, Igerri Fernandezek. Ondo defentsian orain. Herrio Xarra. Ezkerrez, gainean da, Ormabikoa berriz ere, hau ere oso tanto gogorra. Eta hor geldituko da hori, momentuz ez. Ea. Tanto hori, ez? Buena. Nola bukatu behar rote honek. Hori ere bai. Ze tanto gogorra eta polita. Gainean. Eta... Azkenean tanto agorri. Baina zenbat aldiz pentsatu duen, tanto hau bukatuta dago. Bai alde batera, zein bestera. Bai alde batera eta behin bestera. Hau izango zen partidua, partiduko tantu eta partidungo da bena, segurua. Zalantzarik gabe. Olako tantu luze bat iken da nien, generalien partidu buelta hartzen da. Bai, baina begira, bi pilotariak makurtuta, arnazari buelta eman ezinik. Bata zein besti ez dauzkegetako modu. Lanain jabe eta ondo. Bata bisek ezin jabe. Bai, denbora eskatu du, berriz ere. Eta horrein oso garbi ikusi da ze gertatu duan. Igoa etorri egin da atzera. Ea azkar ezake ateatzen dibazean, baina... Araudi aldatute dago, bako txapera gudan, hartulik ez bost deskantu minutuko, baina lehen tantu inbiezetezan hartzeko, baina hori aldatu duen, pasadan urti nero aldatu duen. Bako txap minutuko deskantzu hartulik gure da beni. Zaketik tanto eginda baldin badare bai? Zaketik egin jeba dugu ez, ostantzin bai. Ostantzin ez de besti tantu egin. Hartzea badago. Hogeita bat eta hogei. Partida polita, gogorra, ikusgarria, eta horren adibide, azkenengo tanto hau. Batera eta bestera ibili dira, pilotariak. Eta azkenean gorri izan da, beraz, hogeita bat eta hogei. Oberena pilota elkarteko ordezkari gaurkoan, Zizurreko Josu Igoa, eta oraintxe dugu aukera. Hogeita bide iritsi eta Olazar txapelketako finalean aritzeko. Bere azakea, hogeita bat eta hogei. Igoak atera du indartxu, eskuinez erantzun Fernandezek. Igoa luze, Fernandez ezkerrez, pilota hori barruan da, ondo boleaz, Naparra. Eta Azpira, Herrio Xarrak, eta elkar zoriontzen ari dira, eta nik uste, Enrique, biek merezi dutela, bai bildugaren gutxion txalo sorta, eta baita ere aurkariaren zoriona, ez da? Zoriontzea behintzat. Partida derra guzu du. Bai, partida derra, eta azkenengo tantu lehen esaten nire egina. Lehenengo zeitantutan izin baldutzen esan alan galduko. Atzenien apur bat putxe falta. Beraz, dagoeneko badakigu. Finalean arituko dela Josu Igoa. Eta gero jakin behar zein izango den bere aurkaria. Gogoratu. Etzi. Berriz ere hemen izango garela eta orduan
Zenar eta Ormaetxe izango dira hemen, bigarren final aurrekoa jokatzeko. Eta sortzen bai. Bueno, ondo ezagutzen dituzun bi pilotari dira, eta haiek nik uste dut pentsatuko dutela desente jogatu beharko dut honei irabazteko. Bai, haiek ezautuko ditu, ezautzen ditu, partidu fizetan desente jogatu dela irabazteko. Ze hemen mailan, pentsatu zaren pelotari asko dago, hemen 18-20 urte inguruen Lauterdi barrun jokatzeko eta kriston ekipu dugu. Arazo gehiagoten da ez etortuko esaten mundu. Bai, ez da? Bai. Bai. Beraz, ikusi dugu, lehen da biziko final aurrekoak zer eman duen. Igoa izango da final handian. Eta aurkaria, astelenean, ezagutuko dugu. Esan dizuegu txapelketa hau antolatzen dela partida bat Lauterdian barruan jokatuta. Eta bestea berriz binaka. Enrique, hau azkenengo urteetan zuen formatua izan da. Zuek beti jokatu duzue honen alde, ezta? Bai, guk beti. 33 garrena da hau, 33 jokatu dira, Lauterdi barrun da binaka. Da lehenengotan nahazta hartzen duzen, baina gero desiduen duen gaztetxu Lauterdi barrun sartzea. Da apur bat egin txubaku dauzenak eta 5 urte eta 6 urte arteko izetan da binaka. Da hor pelota dira betean txugu sartzen. Eta ez duzu inoiz tentaziorik izan buruz buru jartzeko ere pilotariak. Kantxa osoan, izan edo? Bueno, jarralik edo, jaiulek ni kasi egokitxeko ikustot bata ipintxekotan Lauterdi barrun gehiago jokatzen dela. Pelota gehiago egiten dela. Garbi dagoena da, orokorrean Lauterdiko txapelketak, eta ez txapelketa bakarrik, ez dela ere jokoak gora egin duela, bai afizionatu mailan eta bai profesional mailan ere. Bai, da nien da, claro, antolatzailein dako Lauterdiko binakako bino erraza du da. Lauterdien bi ordain jo bihar izaten dabe eta parejetan lau. Presupuesturoko aldi da. Binakako bine o Lauterdiko bine. Janik presupuestu duelien behar, eneuko aldatuko Zaldibarko txapelketia Lauterdikoa binakakoaz. Gentiek usten du. Ondo da. Bueno, igoa bera etorri zaigu, aipatuz, Estela Zizurkoa, Zizurkoa. Etxarriarra dela eta egia esan, igoa abizena entzunda, nik ere pentsatu behar nuen izan zitekeela etxarrikoa, etxarrin igoa ikaragarri zabalduta dagoelako, baina, bueno, guk fitxan gaizki jarriko genuen eta barka diezagula batetik igoa berak eta bestea etxarrikoek orain irabazitakoan denen nahi dute pilotaria bere herriko izatea. Bai, eta eskertzen diogu, zalantzari gabe eskertzen diogu igoari zuzenketa. Eta baita ere emankizun hau ikusten ari denari eta esan dionari zaio zuei, Zizurko ez naizela. Pelota ez epoten diz, harriten herri bateko izen da beste kluen da, danak ezautu egiten da klure zelan deitzen da. Bai, hoberenakoa da. Hoberenakoa da. Eta hori, azken aste hauetan jakin dugula Burunda Baiaran eta Sakana inguru hortan ere badaudela pilotariak eta klubak eta egongo dira, baina Naparroan hoberenak indarra handia dauka. Bai, Naparroan hoberenak pelotari honena bedadekoz, indarra handia dauka. Ointxe aurten binakako txapelketi kenduko zerekuek, zelan dien, uartekuek, uartetik jogatzen da, ezta, zerak, maizkurrenak eta. Bai, hori da. Hortena esekendu dut zera, jaustantzin hoberenan
ekipo ikonena da. Ez bi, 6 sortzeko ekipo. Bueno, hori argituta, gustora gaine argituta igoa Estela Zizurkoa etxarrikoa baizik. Aurkeztu dezagun urrengo partida, Enrique? Bueno, batetik Unai Maeta eta Josu Irurita, bata Iruñekoa, hau ere okerrez baldin manaiz Oberenakoa. Oberenako bizok, Bilak. Eta Josu Irurita, hau Lantzekoa da, baina hau ere Oberen nataldean aritzen dena. Eta hauen aurkariak izango dira Julen Alberdi Zizurkilkoa eta Andoni Gazkue Larrainzarkoa. Uste dut behintzat, zuzen esan ditugula herriak, Enrique aipatu bezala izan daitekelako pilotari bat, ez dakit, herri batekoa eta gero berez beste klub batekoa normala den bezala. Bueno, ze partida klase espero duzu, Enrique? Ze partidu klase espero duzu lau pilotari hauek hemen egonda? Nik uste dut kasi Naparren alde. Bueno, Naparra gatzela ari zepile die. Baina Gorrizen alde apur bat balantzi sartzezte. Ze pilotari klase dira, gu bakarren batzuk ezagutzen ditugu, baina ez zuek adina jakina. Irurita oso ondo dabil, da Irurita normalin Gazku bino gehitxoa izango da. Da Irurita Gazku bino dominetan badau, matak Alberdi bino intentot apur bat hobeto dituko da. Oin, urtelek alrebez, Bai. Hainbeste hilebetien pelota dezik ikusi barik, ze partidu jogatzen da bintzen bez. Zelan entrenaute dugu izan bez, da ezerre jakin barik, ez da, igula gaur partidu ikusi ator naztien egin pronostikua. Hainbeste denporan ikusi bai dugu izan pelota dezekin. Bai, lehen aipatu dugunagatik, Enrique, egoerak bultzatuta aukeratu behar izan zen dutenean, hartu beharko ditugu amendi batzuk, hemendik beste batzuk, eta ez zen dutela lan erraza izan. Gaur hemen hauek daude, datorren astean Karregal eta Morga, Esposito eta Lizeaga egongo dira, baina ez duzu lan erraza izan. Batipat jendeak kentzen, ez da? Bueno, apur bat zan intentzen nioa, lehen ezagun moduen. Semi-profesionala ipintzia enpresa bueltan da bizenak eta apur bat guzien da bizenak, da ero provintzia bako txetipi, ero hiru. Bi parejetan da... Lauterdian. Baina, Riojanuek, claro, hartutenak esan hiru Riojanu bai ezozten daurei galdetu nozen. Eze bizela ondo. Bata eskuko minaz da asfaltzen entrenau harik eta zera eta eurei deitu notzen. Zelan zabizia? Honena da, bidei zuzenena da. Eurei preguntu dut, zelan zabizia? Zera degatela zirrumorro ez da bizela ondo eta eurek esateko. Da ezozten nolan txapelketa maila unditu eta zertzeko hartzeko beste batzuk durik txinitzu. Bai. Bueno, beraien artetik hori honradua da, ez? Bai, nik agradezitzot hori, eurek esati, eurek ez da bezala forman da, neuk esan espanotza. Bai. Eta gero etorri eta, pelotalekoan sufritzeko ere. Ondo etorri behin oskuten da partidua hirien, Baina kondezino txarretan etorriz gero, garreza eukitia. Riojanu guztiatzen dut, haiki dugu urdinen bikoti holan, kipuz bataz da Naparraz, Riojanuen failura. Claro, hobeen hanbozen pelotari gehiago, baina honako aukerak eta baten klub bateku danak ezelik ez hartu. Lauterdi barrungo, itxiko nituen beste lau bat pelotari, hemen ondo ibiltzeko dugu. Lau ero gehiago, zeibe bai. Hemen honek inen azte ibiltzeko morokuk. Baina danak ezilik ez da, zein guztua. Dena den, Enrique, zuek entresakak egiten da ohituta zaudete. Kantxatan, pelotalekuetan da pelotatik kanpora ere, entresak asko indako bazarete eta oraingoan lan hori tokatu zaizu eta,
zuek ere ez dezu beti asmatuko, baina, bueno, hanbeste urtetan afizionatu munduan dabilenak aukera gehiago izango du beste batzuk, baina. Ez da erreza, eta oingo situazioen asmatze barrez, pelota egibile beti ikusi barik eta zelan deuzan ez da erreza. Baina, bueno, eske egoeri gaur guztokak guri frontoie jentez beteta otia eta beste ambinte bat otia, baina. Claro, dago morun da eta zelan erabeki biertzen da, arre oizo. Bueno, nik orengoan busti egingo naiz, busti egingo naiz. Gure herrian kultura aldetik antolatzen da gauza mordo bat eta era bat nago haien alde, baina aspaldi honetan egin dira kontzertuak 300-400 pertsonakin. Gure herrian. Hau da, musika kontzertuak. Hemen frontoin bertan, bai. Orduan zerbaitik ez. Hau da, gaur 300 pertsona zartzeko ze arazo dago. Bueno, normatibi gauza batetik ipintzen dabe, futbolatik eta dakigula. Hemen abenduen dantzaldiz, antzerkiz, kantaldiz, laufue festival dau sarreriaz. Eguneko, ez da, 30 edo 40 sarreriaz. Da nire horren kontra, Ni ez, alde. Alde. Baina peloti esan behar zeko bize pelotan daula. Bai, eta gainera, normalean pilota ikustera etortzen denak zarata gutxi ateratzen du. Zaten dute, oiuak egiteak eta zera, bere arriskua duela eta hala izango da. Baina pilota adituak, pilota zaleak, normalean zarata gutxi ateratzen du. Baina normalien futbolakuk eta bino zaratak itxio, baina. Holan daute, gitxuen kontra be, errespetauen bida. Arauak hor daude eta batzutan ez dira errazak ulertzen. Ude barreko txapelketi izteko eneu da, akuerdo ze, klar. Juntoko di, 8 txapelketa amaitzeko, da fetxak epinaren pelota dezak ez diongo. Da asko jokatzen da mituko jako esku eta ezingo du jokatu eta azuek. Da horretakotan, baina publiko barik, gudanak aldamenak ikusi zeletxin, Twitterretik eta telebistatik eta pakini pasa urrungo urte arte. Bai, torreko dira urte hobeak. Baina bendu, lehen da biziko lauta erdiko final aurreko amintzat, oso partida ederra ikusi dugu, azkenean igoa Naparrak menpean hartu du Kostata Fernandez Errioxarra eta beraz azera haundia eman diogu jaialdiari eta orain ikusi egin behar bigarren partida honek zer eskaintzen digun. Gogoratuko dizuet Unai Mata eta Josu Irurita ditugula gorriz. Bata Iruñako semea eta bestea berriz Lantzekoa. Eta aurrean urdinez Julen Alberdi, Zizurkildarra eta Andoni Gazkue Larraintzarkoa. Eta orain kalera ateratakoan Enrique mutil luzeak asko ikusten ditugu, baina Irurita itxuraz pilotari luzea eta golpeko izango da. Bai, golpeko eta mutil hondiz eta oin, urtiektan doila ez da itxogota 3 euro zerdeko zan da. Oin debutetako eta guztetak ez gaztetxu, 18 urtekuek. Oin handa bizenak egin asko beste bada hau, erogei jabe, ja. Oin debutetako gaztitzen, bida. 23 baino gehiago izango zituen Titinek debut egin zuenean. Ni uste bait. Eta gero egin zuen pelotan pixkat, Hoxe. Da goini, atzela dizepo bai, Fernando bai. Fernando goitik hemen txapelketa esostan baten niri, gaurek ez dela debutuko eta baten bat falta da nien, deitzeko, ez da bezperan jokatu duen etorko da, la bera. Hola txikitorri dugu, ja. Da handik ez egile betean, nun deitzotzen debutetako eta baitu primera zona partidu. Bai, txapeldun izan dagoa, besteak beste. Txapeldun izan dagoa. Binaka txapeldun. Berak ez ustan baten, hola baten bate falle gero zera, berak antxe momentu partiduz pedako etorko dala. Bere hori gaztetan debutet hori
paseo bako bat, da gorputzei palitza Ez altzan, hiru jokin jokatzen 21 eta beak eskapada bat inda tanto eta 22 eta txapeldunatea zan ez altzan aurra. Bueno, horiek Venga. kontuak eta orain Piñakako partida. Ea, zer eskaintzen diguten lau gazte dotore hauek. Lehendabiziko tanto honetan behintzat, atzelaria protagonista. Atzean ditugu, Irurita eta Gazkue. Gazku osko eskume biziaz. Esker Gantxoa, kanpora. Kanpora, hain zuzen ere, txapa gainean jo duelako. Bai. Txaparen gainean egin du botea. Pilota horrek, estrainekoa, Alberdi eta Gazkuerintzat, eta pilota berarekin jarraituko dute. Lehen ere beraiek atera dute. Hoxe da, pumpan belotia. Kontxo. Pumpan belotia da. Dinaka, semifinaletan da epintxetxoa, pilotari atzelari kantu ikeiz gauztotzet da. Dinakako txapelketi bazi barrezen da mailak itxitxoak udekenakin, bestik. Bai, Da partido biek urten, bai, aipatzen genuen. Izen ez behintzat batzuk bajusiagoak, beste apaino, eta pumpakoak askotan nahi izaten du pilotariak eta askotan bere kalterako da. Baina bueno, hori ere ikasten diren gauzak dira. Barruan. Hori gainean da. Bueno, eta erazora ekin diote Alberdik eta Gazkuek. Keinu, Irurita. Hori gainean da. Erki atera du pilota esker hormatik Gazkuek. Irurita. Bada hor, bada hor. Zazo baten oin urten mordo bat handu zazestuen. Bai, keinu pixka zein da, bai. Jesus. Ederra. Ederra. Eraman. Atzera ezin pasa ordea. Zotamanoz. Bai. Aipatu dugu Iruritak eman egingo dio la pilotari dino. Gazku ere bizi atera da. Irurita, gorputzera zardu zaio pilota. Atzera, Gazkue. Esker Gantxoa, eramaterik ez. Ondo aprobetxote, lehenengo zurun moztu eta handik ez totzan inkendu gero zabalera. Ondo hamen jute tantu. Lehen da bizikoa, Bai, Mata eta Iruritaren zat. hainbeste pelota inge bana honino. Hone be partidu luzitxo eta tipu duke. Hasieran behintzat partidu erdira arte ematen du Bai, partida gogorra izango dela. Gero askotan hausten dira partidak. Gazku, bizi-bizi, horri pasako izako lehen Fernandez eta ezako na. Beti hola esfuerzu egiten gaztau azkenean. Gaztau, zu esaten duzun dela, gaztau. Bai, baina askotan aldea lortzeak ere asko balio du. Eta gero alperri da, pilotari bakoitzak dauka bere jokatzeko era eta erraza da kanpotik ezatea aldatzeko. Esku gozoa bai, Enrique? Bai. Eskumie oso gozu eta bizitza. Ederra. Oso ondo markatuta. Oso ondo markatuta. Eta gainera bizi jota. Entzuti ukiot, Mata ondo da bidela asfaltezen. Eta partidik asko jokatzen zen, Bai, oraingoan eta mintzat, era bat azbatu du. Bai txapa gainean, bai esker arrastoan
Kobik eusen espalda zeu profesional da non biban, zeu igezko aprilien edo martizen edo debutetako zen. Kontratu gine duken, da ero etorri zanin, ba... Zein egin zeuken? Azpekin edo? Azpekin. Hortxe bera, utzi lagunari. Atzera. Irurita oraingoan eman dio. Botea 6an, 8:30 eraman Gaskuek. Eta kendu. Ondo eskatutakoa. Eskatzekotan nola eskatu behar da. Entzuteko moduen. Bai, berriztik ere entzungo zen hori. Entzun hobeto oin, publikun gendei pesa. Bai. Entzun Entzungo zuen, bai. Barruan, ez zuen aparte goiko arrastoa, baino, baina, eraman ez, txapapera, ondo jotako izan da. Mine. Iruritari batzuetan posturagatik edo, ez dakit, bikuinan antzamaten diot. Hola, pelotan jartzeko erara edo, hola, util luzeak eta beso luzekoak eta besoak eta hankak eta danak luzeak. Baina, esan digu Enrique favorito direla gorriak, naparrak eta jakinda pilak oso momentu honean daudela pentsa daiteke hori, baina lanak izango dituzte. Ez dira etorri, Alberdi eta Gaskue denbora pasa, Zaldibarra. Bina. Zakea luzegi. Hemen bada bigarren aukera. Bai. Ondino ez da galdatu dut. Ez da asko iken, Abezino maila hona pasa asko ez dala iken, Ez da egiten, ez. Ba, eta profesionaletan lehen baino gutxiago. Zerraitik gote da hori? Lehen propio egiten dute zuten, edo? Arriskatu igual, Luze atera, ea ze gertatzen den. Arruan, eraman, atzera oso ondo, oso pelotakada ederra jodu. Gaskuek, eutxi. Hori ere bizi-bizia. Bederatzetik eraman Iruritak. Ezker gantxoa. Ederra daba. Rengoan ez du, erabat gozatu. Harrapo. Atzelari biak, nor baino nor. Eta azkenean, hainbeste pilotak eder jo eta gero. Bai, emun biarraz eskapau. Ena den hori da, Enrique, zuk aipatu duzun hori Gaskuek beti jo behar du pilota duen guztiarekin. Bai, beti eman behar dio alduen guztia. Eta horrek bere arriskua du, batzuetan pilota txapapera joaten dela, edo kontrankantxara, edo goiko koltsoira, edo ezker paretean gora, edo alden lekura. 3-2. Aire hartu du, pelota txarrak entzeko lagunari, barruan utzi, eta Zabalerako plantien jezurun itxitea, Alberti Zabale duzun da, Gasku atzetxu, neurrintxo. Nera itazanak esaten zuen, Enrique, hori eitekotan ondo egin behar dela. Hori ikusten badezu pelotari primerakoak hori egiten da nola kentzen duten, ez dakit eskurdia torre zait burura, ez da? Hartu eta ezker horma ikututa nola kentzen duen eta bar, horrela merezi du, baina bestela zenbatetan hori kalteako den, ez? Bai, agian, pelota txarrak endu dio bere atzelariari, baina ni ez naizera bat horren altzaleko, horrengoan bai. Gainko egin behar, erregalu bestin dago, Zabalien. Bai. Kantu izen, kuadro bitxer dizen Zabalien holan
Pelotik geldi iztia. Aurrelariak errestoan oso ondo jarri behar du pilota aurkariak zakea egin duenak aukera ez izateko, edo bere atzelariak, ze zaila da, hori jokalde hori zaila da, asko ikusten da orain, era bat ikusten da, baina ez da inerraza. Holan jo, da ju peloti hormabiz da jundezkero, hor da baina asko dira. Asko. Gainera, gorputzera etorri zaio, Iruritari, Hormabiko berezia. Irurita. Kaskuek jaitsi. Atzera. Berriz ere, agintzen ari dira urdinak, baina tanto bukatu behar da. Eta jautsi, keinu. Bolea, zondo, barruan. Oraingoan bai. Edarra tantua. Bai, oraingoan bai. Edarra tantua. Ondo jokatute eta ondo amaitute. Baina hori da, Enrique, zenbat lan egin behar da tantoa lortzeko? Inen bida. Bai, ikusten da. Hemen lantzin behin ondo kostata behiten dana, noren aldera puntetan dana hona eseten da. Txarra eseten da beste bakutia. Bai, hori bai. Da morala gana, hola tantu gogor bat noberak egiten da nien, besti ebe morala ikusteko jena. Honepe sozer bat badok hau berau. Bueno, tanto karagarri politia izan da, ondo jokatutakoa gainera. Eta esan dagoa, espero genuen partida gogorra, eta partida gogorra izaten ari da. 3-5. Beste lego batetan urtetan da, atzo aztelena zelako festivala eta zelako partidu urte. Bai. Lehenengu, bastante. Ota bit jamalau, lehenengu, beste bizek, olaizola eta albizute. Bai, eta ez zeuden gaixi jarreta partidak, Bai, ez esaten zu, zerak Irribarriak eguna baldin badauka, bai, baina Irribarriak atzean askotan behar du lagun ona, Aurten sekule bine beto ikusten dut aiz. Bai. Irribarria. Bai, zentratuago edo. Jokatuko da dena nahez hori bizte duzago. Urte guztiko pilotari bat hartu beharko banu, Enrique, Marti jartuko nuke. Ze final jokatu zuen. Ze final jokatu zuen. Harrigarria. Bai, badakigu, figura ez dela eta beste batzuk izen gehiago dutela, baina badaukate gazteek nun begiratu. Bai. Gazkue, Dartxu berriz ere. Irurita. Bi atzelariak berriz ere. Pilotakada biziagoa du Gazkuek. Baina ondo uzten dio. Edo ondo utzi dio orain arte behintzat. Iruritak. Zapa gainean. Beste aukera bat, ezkerrantxo ona. Eta kanpora. Zabalien deja ditierren, hain malau betan tuzan izango, Enrique, zer dutu zaizu? Zabalean utzen dizuela puntan? Bai. Ez dut pare-parean tokatu zaizkite baileak. Eta ez dut ikusterik izan. Baina jokaldi gatsa, aurrela ez besti horran libre San Barrero desplazau harikon ezkero harrapetako modu izan da. Beste aurrela ez bestalda desplazau tomaletxe eta leku eki, frontoien erdi ingurun onda, mata. Zei eta iru. Lehen da biziko tantoa Alberdik eta Gazkuek lortu dute, baina arrezkero, bina eta abantailatxoak Naparrentzat.
Bueno, naparrak gogoratu, atzelari biak direla naparrak. Eraman ederra daba. Ha, bote txarra egin dio. Bueno, bote txarra edo egin behar zuena. Peloti goitxi buelta etorri da, eta ez da etorri normal. Ai, ama, gora pilota. Emon biherrez. Eskuek bai pasatu nahi zuen. Bai. Pasatu nahi zuen eta benetan pilotaka bizia izan da, ikusgarria. Baina goiko txapara joan da. Eta batzutan iruditzen zait, Enrique, iruritak eskerrez gehiegi eutxita jotzen duela pilota. Ez du libratzen batzutan. Apur bat eusten modu. Eusten bezala pilotari, bai. Soltau barik bultzen moduena. Bai, jotzen du pilota batzuetan. Jotzen da ba, eskat eskuan minduta daukazunean. Eskat eutxita bezala. Eskuinez libreagoa da. Bien, Josu, esaten zion, aurretik Unai Matak. Hemen ez dela, pilota jotzea bakarrik ez dela hemen, pilota jartzea ere garrantzitsua dela eta lehen aipatzen genuen Martijak. Gustaldi ederra egin zuen final egunean, baztertu eta aspertu zaiteze zeuek, nien ez aspertuko da. Baztertu eta bakarrik, jove bastante, Iban Martijak. Martija partidu ona jogatu bantu, finalin. Oso ona, pilota jo, agindu. Agindu bino kurridu asko, arola ez zaindu. Eta gero, Enrique, ez dakite, baina nahiz eta txapela irabazi zuten eta pilotari ikaragarriak diren, ikaragarririk baldin bada. Aurrelari da eta atzelaria da. Hori da nire iritzia, eta esan behar diogu Mikeli, ez da? Mikel Urretekotxeari. Baina, ez dakit, bakoitzak bere funtzioa edukiko balu bezala. Gertatzen dena da, hain pilotari handiak direla, hain mardabiak, edozer gauzatara moldatzen direla. Baina, bi ofizio desberdin dira aurrea eta atzea, niretzako. Oin barra zerrela ez, oin. Ez hortako zegin zuen, lesaman da finalin da aurretik, jokatzen ganien, da zeugarra galdetu zentzen, da ez tozupentan atzetiko bote egiko zinenik. Aurretipe lehen ez zuzena zan, baina gero ezkerra edita zartzen daikezi da nien aurrelari ondo jarri da. Atzelari ondo, defensi itzela atzetik. Bai. Hemetik aurrera barrez atzela ditzepe, haide Fernando Arretxeta sartzen zin moduen sartzen dienak, nipen dut porbenir gehiago dutela. Zostantzien buruz-buruko txapelketa bat eta ez da partek hartzen. Baneka bat izan ezik, leuterdiko txapelketit ez da partek hartzen. Orduan asko de partidu kitxea jokatzen da. Aldatu behar. Bai. Hazi Barriola bera, Arretxe, atzela dizeke Manoi Manota Luterdi barrun jokatu da benak ondi helenbe. Doin be pratika euskero eta hidi pratika euskero. Jarriko diala. Hor, jaka bera, kadetitan datzela dizan. Bai, matxeti eta atzetik ondo eta jaka kadetitan destakau zen mordo bat. Zera, une honetan bertan, finala jogatzen ari den Egiguren Azpeitiarra, beti aurrelaria, eta herri artekoan nonbaiten atzean laguna behar, segurazki Alberdirekin jokatzeko, eta atzetik hasi jogatzen, da postura pixkat aldatu, eta ikasi egin zuen atzetik egiten. Hoxe, hoxe. Ikasi. Izan behar da, gaur gauzak ez zela oso ondo berarentzat momentuz, 10-3 galtzen ari da finala. Baina, bueno, ikusiko dugu. Hemen guk ikusi behar duguna da, nola egiten duen aurrera partida honek, momentuz oso gorri jarri zaigu, 9-3. Eta esango nuke urdinak atzelaria bat sorte handirik gabe dabiltzala. Atzera, hor da Gazkue.
Iruritak eutxi. Ze pilotari ezberdinak diren bi atzelariak. Gaskue. Alberdi atzera. Pelotik gatu ina hori. Bai, pixak gelditu da bai. Eta iruditzen zait askotan ari garela errepiketuta ikusten tanto klase bera. Tanto hasieran urdinak agintzen bezala, gorriek eutxi eta batatik edo bestetik edo gehienetan tanto agorri. Alde handiago dagoela markagailuan jokoan baino iruditzen zaite. Bueno, jokun be seguru gorrize die. Galdu da arrizgeu ez da behien da arrizgetan da, nin ondo hartzen da, nin arrazgetan da, eta gorrize pareja hobi egiten da, bikoto hobia. Berriz ere pilota txarrak endu nahi izan dio Alberdi bere atzelariari eta oraingoan tantoa urdin izan da. Prisa larrei. Baina lehengoan nago, bai, tantoa... Ondo hartu dut eta sartu mida. Bai, arriskatzen duenak ez du tantoa bukatzen. Normalean. Laute hamar. Ondino ez da partidu jauzitea. Ondino partidu leika. Enrique, hemen betikoa gertatzen da, irabazten doanak pentsatzen du alde txikia dago hendik eta galtzen nahi dena pentsatzen du alde ikaragarria dagoela. Baina bai, egia da, askotan aldatzen dira partidak eta aukera izan baldin baduzue Josu Igoak eta Jorge Fernandez jokatu duten lauterdiko ikusteko, gogoratuko duzue, ez da gertatu den. Bata hasi aurretik, gero bestea torri, bestea pasa eta azkenean 22 eta 20. Hau da, aukerak izan dituzte, bi pilotariek ere, bai naparrak, nola errioxarrak. Julen Alberdiren sakea. Mutel Ximela, bizi-bizia. Urdinak biak, Enrique maratoi egiteko ez daude txarrak. Sasoia galanta eta gorputz egokiak. Gaskue, baztertu nahirik. Atzea Iruritak jotakoa eharki eraman du oraingoan ere aurkari duen Gaskuek. Atzera. Eskatutakoa. Ondo, pilota goi-goia jarrita. Pilota ez asko biniko baina, zortzitik jo behar izan du Gaskuek. Barrua, tanto da, bai. Bai, ez ustean, harrapatu du. Bai, jai pentsat engaina, jo mata, pentsat du gorma, jo bitzazela efektuaz da mata, zagola guztundata. Pausu bat, ze izaten dan, pausu bat, Bai, lehenengo pausu inez, gero bestera juteko berandu. Bai, gero... Bost eta mar. Zaitu iruditzen, atzetik joanagatik, Alberdik eta Gaskuek etxiko dutenik. Itxi ez. Ez. Hauek lanean jarraituko dute. Julen Alberdi. Tera du luze. Horrengoan Sotaman osondo kendu dio.
errestoan zake bueltan sartzeko aukera. Hor berriz ere. Pilota gero eta atzerago. Bederatzetik eraman behar Iruritak. Ipentote, Alberdi berak gehiago sartu bilekola. Dana iztotza gazku pelotazua zitxeko eta gazku pelotazua zitxeko atzin kontralazio ondizeko eta pila gaztauko dakoz. Gasolina amaitu, jota jo, bezerrin ezina. Gero nik uste, Enrique, garbi dagoela Iruritari nola jogatu behar zaion. Iruritari jogatu behar zaio, baztertuz, eta pilotakada bat laburragoa beste luzeago joz. Askotan pilotakada luzea jotzea baino hobea da baztertzea. Gaskue. Ea, ez, oraingoan ere keinu eta utzi. Hori barruan. Justu izan da, Justu. Ederra. Ondo. Erne zegoen. Mata. Irurita. Ez da ondo jotako pilota izan, ez zaio eskuan sartu. Ea oraingo hau. Ederra, eraman, atzera, eutxi horrei ere. Irurita. Kantu politia, luzea, borrokatua. Ze amaiera izango te du. Atzera matak. Neketxu bat anto, Enrique. Arnaz ez duke ikusten dugu hemen gure parean. Irurita. Uste dut. Tantoa bukada adin desiatzen dagoela. Eraman hori ere. Eta azkenean tantoa gorri. Baina... Bera ize sartu da, pelotista izan holan hartzek da. Atzela eze bertan eukitea. Jauzin jago peloti bera eta bere izartu. Bai. Bai, bukatu nahi zuen nola edo ala. Bai. Eta pilota txapapera joan zaio, beraz, 11-5. Eta ni lehengoan nago. Tantoaren barruan, ikusten da batetik urdinek agintzen dutela, sarri, eta bestetik aukerak ere sortzen dituztela. Baina gero, bukaeratan, gehienetan, tantoa gorri. Eta horrek amorru ikaragarria ematen du. Galtzailearentzat, jakina galtzailearentzat edo tantoa bukatu ez duenarentzat. Han beste lan egin eta tantoa beti aurkariarentzat. Hori lantxarra izaten da. Bueno. Beti ondiago pelota ezepea. Ez erreiten ez da belakuen da partidu azten da benak. Alustizara o... Alustiza. Buelta eta hori behin minuz zaharreza entzun genduen. Buena eta partidu aziztak eta ez ebetxokin. Bai. Ez, mata egiten dugu, Bai, iten du, bai. Hori segurutasun egiokiti partidu azteko, aldo bat izet. Seguru ibili, gero tantu amaitu, horrek asko zango du. Beti mirestu izan dut, Enrique, afizionatutan aritzen den pilotari klase hori, partidua irabazi behar zaiona. Eta badauzkat buruan izen batzuk, naparren batzuk, batipat, etorri pilotari gaztea beti gora datorrena pentsatuz jota dana txikituko dituela, afizionatutan, eta sekante horietako bat jarri, eta egin da, eutzi, eta gero irabazi partida, eta bere ustez figura den gazte horrek bere buruari nola esaten dion, bere doblea jogatzen dut eta erabazi egin du. Pelotan ez tala bakarrik, tanto poliak egitea. Ez, pelotean dana sumartzen da. Bai. Okinenak inakordatzen ez.
Zeinaz? Diaz Okinena. Okinena. Okinenak gogoratzen naiz. Eta egun batenean gainera berari esan nion, Jo, gazte guztia destrozatzen nahitzea. Eta arek asko egiten zuen pelotan, da pelotari klase hori esan nahi dut. Esterik gabe. 12:05. Zakez. Uste dut hausi izan dela bigarrena. 8 eta 3koa beste izan da, okeraz banaiz, 12:05 orain. Lehena holan ez zetezan, afezina dutan Irabaztaban gaztia, debutetaban da berroi urte arte pelotan ibitzen, Oin, debutetik zaila guzan, oin bino. Behin debuta guzkero, maila hundize guaz, oin bino maila seguro. Nire iritzian, lehen debutatzen zuenak, zegoen besteak baino, 2 koska gorago. Eta ez gara hitz egiten duela hainbeste urte, belokirekin eta eugirekin da, horixe pasatu zen. Haiek zeuden, beloki zegoen, eskailera osoa, bestea baino gorago. Eta debutatu eta han ere erakutsi zuen. Orain iruditzen zait, ari direla pilotari on asko kentzen eta pilotari onak, baina orain bidea egin behar dutenak sartzen, ez dakit kontu ekonomikoa den edo zer den. Baina goi-goian ez dauden pilotariak ere ari dira profesionaletara pasatzen, eta gero egingo dute bidea. Oin pasetako ukerie gehiago mototza. Oin espadoi ez gorutz, etxera. Bereze kalera, klaro. Handik urte bide etxera. 2 urte profesionaletan egin, eta etxera. Oso Hori, sistema hona. Jakitun dauz, kun orduko. Bai. Aukeri oin asko behar jente gehiago. Lehena inbierzatezan horrei atzenen goitet, eta afezina dutan Irabazit destaketa banak, debutaut, bastante gut. Begira, Enrique, izan diate enpresatik, enpresa nagusietatik, Zeko lo, ze ikusi duzu hor zure herri inguru horretan eta zer, badauzkagu, politiak eta 2 badaude politiak eta zenbat urtekoak dira bata? 16, 17 urtekoak, horiek ez ditugu nahi. Nahi ekarri 13 urtekoak eta 14 urtekoak eta. Ikusteko ze progresio daukaten. Hemen dauzkazu, pelotariak 17, 18, 19 urtekin pelotari politi askoak. Ez da. Irurita. Eskerrez, lehen esan dugun bezala pixka deutxita, baina pilota atzera. Eta horrek balio du. Antzekoak eutxi. Bai, baina gutxitan bazterrera. Hala nahi badu ere. Ze ondo sartzen dion, Gerria zartu eta eskumuturrarekin jokoa egin eta... Gaur kontra dizu duko, behi beste gana, baina apurra gitxia dan kontra dizua da behi horregatik joten, orduan ikustetako, dan ikustetako hori, baina behi horre irute erdi lautik eta hartzen danin joten da besti izazpizen orduan bai. Baina gaur ez dago hori biherroiti, erreza. Ez, perrik. Ondo, gure izen dau zulora botatik peloti, zabalerako plantik. Bai. Erdir urtotza, baina nik zulu niztigu izen duak peloti. Bai, eta Naparra aurrelariak zabalera egin du, erabat logikoa den bezala, alaxe ematen zuelako, joan behar zuela, pilota kantxa erdian gelditu da, horregaitik, 6. badute, Julen Alberdi eta Andoni Gaskuek, eta Zaskira jo dute, zerbaiten bila, pelota gehien txuenak ibilita egongo dira da, dagoeneko? Ez, oin hartin bi. Bai, zenbat, lau jarri dituzue? Lau, ez da? Arroin eta... Hau beraz, oraindik ibili gabekoa izango da, ala? Hori ibili gabeko eta hau Fermin nona da. Honek ere ze zarata politia duen pilota honik, Zarati beste pino politia. Bai, politiagoa, bai. Beste bize gaztau dira. Bata behintzat gaztau da eta beste dira.
Oso zarata polita dauka pelotan. Hau ibiliko da pixkat, zeatikan beti jotzen badute. Nintzako gazkundako eta peloto bi. Nalberdin dugu. Baina, besti pumpan zeilu zelan deken, Epaileak esan beharko lieke nahikoa dela, nahiko pilotak jo dituztela. Pilota berria ateratzen dinen gustatzen zaio, erresto egin behar duenari. Pilota ondo dagoela ikustea. Sei eta 14, pilota aldaketa dugu eta pilota aldaketarekin partida aldatu nahi dute Alberdik eta Gaskuek, ea ze gertatzen den. Lehen da bizi behintzat, Julenen sakea luze, barruan da, eraman. Ez que, pelotak ez, eleitzatik eta bider, pasi neurrien botik, errebotera legu da, pelotak ez zilik eta. Ez. Pelota hau azpitik ibiltzeko dago ona. Enrique iruditzen zait gorriek tanto egiten badute, pelota aldatuko dutela. Egite, gustora ari dira, baina honek errespetu badu, pelota honek. Atzera, Gaskuek. Irurita, aukera baldin badauka, eskuinez jartzen da. Beste erremediorik ez baldin badauka, orduan ezkerrez jarri behar da. Moldatzen da, baina alduela Etxi ondo mata defentsa lanean ere ondo ari da. Atzera orain. Erki eskerror maikutu eta frontizera. Hori pilotaka da ona, baztertutakoa ederki atera du. Gaixi eskatutakoa. Nere iritzian gaixi eskatutakoa. Eta gero eskatute gatu, bestiek behan dutxi. Hobe altzan, atzelariaren zat aurrelaren zat baino. Ez, atzelariaren larra ikargetan da bizganera. Alberti sartu biluk gehitxua, atzelariaren pelotan, baltza estadistikak profesionaletan hartzetu modun hartzia. Gaskuek, asko pelota gehiago joten da bila, Alberti bino. Alde handiarekin izan ere zu ez? Alde handiarekin, horrek luzerora neki ikartzen du, partiduen azkeneako nekia. Gertatzen dena da, Iruritak bere pilotak klase honekin asko kentzen duela, asko kentzen duela. Jotzen du pelota pixat altura pixat ematen dio eta beti laura jo egiten du pilota. Hortxe duzue, lantzekoa. Zabalera, barruan da hori. Ondo defentsan, berriz ere mata. Bastartu. Eta utzi egin zaigu partidu? Bai. Utzi egin da, bai. Danak alde batera. Danak alde batera, bai. Danak alde batera. Gorreze galdu ez. Da ondo hartzen da nina amaitu. Da urdinek galdu bastante. Bai. Bai, gero galtze hori badaki guztarrena den. Nekea ere pixata hurbilduko da, gero nahi duzu, ikusten duzu segura ematen ari zarela eta ez duzula aurrera egiten eta ez da erraza izaten. Atzera, matak. Gasku egora.
Eta horixe da, nahi duzu zerbait egin, nola bai, buelta eman hori, zerbait egin beharra daukazu. Bai, galdu. Orduan izaten da pelota gora, pelota azpira, zabalera, edo dozein lekura. Dozein lekutara joaten da. Bueno, 17-6, gogoratu, Carrejal, Morga, Esposito eta Lizeaga izango direla nor baino nor gehiago datorren astelenean, ordu hontan, arratsaldeko 6etan hasiko da jaialdia, eta gaurko irabazleek, hango irabazleekin jokatuko dutela finala, eta beste alde batetik Josu Igoak partida gogorrean Jorge Fernández 20an utzi duenez, Senar edo Orma Etxe izango duela aurkari, aipatutako datorren asteleneko jaialdi horretan. Beraz, lanak aurreratuta dauzkate, oso aurreratuta Pinaparrek, baina aurreko partidan ikusi dugun bezala, 22 iritsi arte, bada espada serio jarraituta hobe. Amazazpieta 6. Mata. Unai Mata. Iruñako semea. Zakea luze. Eraman. Iruritari utzi. Iruritak beste pilotakada eder bat. Hori ere ondo eskatutakoa. Atzera Matak. Gazkue. Pilota jarri, kendu. Zirbildarrak ez du asmatu. Oraingoan jetxi. Eutxi, horixe da tantoari ustea. Nola edo ala. Aztertu egingo zaio. Gazkue, berriz ere pilota pixka gainera etorri zaio. Ezker gantxoa ederra. Ederra benetan. Bai. Nire ustez gehitxoa sartu biluke. Bai, eta aldaketa etortzekotan, hau da, partida aldatzekotan, hor aldatuko da. Atzean ez da aldatuko. Gainera ikusten da, Iruritak zalantza hundirik gabe momentu honetan mintzat eskuak ondo ditu. Eskatzen du, eskatu beharreko dana. Eta orduan ez du ematen Gazkuek Irurita erabat minpen hartuko duenik. Ez. Bajatu egiten du Gazkuek inoz behar. Mate bajatu, mire dute Iruritak ez du bajatzen hortza euntzin. Bai, partida dagoen bezala, 7 eta 17an, urdinek zerbait pentsatu behar dute. Bai, pentsatu eta egin. Pentsatutako hori egin. Julen Alberdi. Barruan, atzera, ea, boleaz, ondo. Epa, hor, Iruritak etzakaban hortik entzerik. Gazkue. Bai, polita, luzea eta baztertua. Ea oraingo hau. Hau ez zain ederra. Oraingoan ere eskatu. Beti jona izan du eta gainean da. Hori ere bai. Ondo, Irurita. Gazkue. Aztertu. Irurita ondo. Gora.
Lartxo Hau berriz, galdu. Lartxo galdu. gaur teknologiak ematen du aukera horretarako eta aukera baldin badaukate partida berriz ikusteko, esango dute urdinek, zenbat galdu dugu. Egin ere bai, baina zenbat galdu dugu. Ikusiko dabe. YouTubeen grabatuko dabe. Horregaitik, esan nahi dut, zenbat aldiz tantoa ia menperatu ez, baina zenbat tanto Joskuz Gorrizek, da zenbat galditu guk. Bai. Hori Holanda. Eta partida aurrera. Partida aurrera. Konturatzerako, 18-7. Eta zeure burua hori galdetzen duzu, gaizkiari gara, ez baino. Ergantxoa, Fede handirik gabe jotakoa, eta Erne zegoen, Julen, Alberdi, euren 8. lortzeko, 8 eta 18. Gero bukaera beti zaila dira, kontuz. Bai. Hemen estopean bulta egongo danik. Ez bulta ez, baino urdini pixat asmatzen badute, tanto mordoa egin dezakete. Baina Bai, eurrin asmatu dabe. Orain arte ikusita hori esatea ere, ez dakite baleko baden, baina ea zer gertatzen den. Lehen da bizi behintzat, Alberdiren sakea, eta irudetaren erantzuna barruan, ondo iritsi da. Baztertu intzaio. Gaskue. Ezkerrantxoa. Zabalera propio. Ondo, oso ondo. Gaskue. Hau ere ez. Ezkerrek ormara juntxakot. Bai, ez dut atxilekik gorputz eskumia zaide jotoko. Leku gutxi. Leku gutxi okidok. Lehen da biziko eraman du, airez, ondo xamar gainera, ikusten da boleaz konfiantza badaukala, Baina bigarrengoa eramaterik ez. Gero Hormin kontra preso begatu da, eta 19 eta 8. Eta partida honetan gehienetan bezala, orain ere, sakea egiteko pilota, Unai Mataren eskuetan. Atera du Iruñerrak. Aukera du, lagunari utzi. Honek atzera, Gaskuek eramaterik ez. 20 eta 8. Eta harrituta nago Iruretaren kolpearekin. Ez dauka kolpe dizdiratxua, ez dauka hola kolpe, baina beti horrea. Beti horrea. Bai. Buen nata, afezina dutan jokatzeko partidu mordoa jokatzeko aukerako. Bai. 20 eta 8. Mataren sakea luzea. Berriz ere Alberdik kendu dio pelota atzelariari, barruan utzi Naparrak, eutsi Gipuzkoarrak. Gainean da, baita hori ere, Erne, Gaskuek eraman. Mata, zer gantxoa. Horen, ez dio, ederra utzi, launari. Hartzeko txarra eta lagatzeko ere txarra zenu da. Gaskue. Aukera duka, zer gantxoa, Erne, oso ondo. Gaskue, ikusi egin dio jokaldia. Txapapera. Berriz ere puntan egin nahi izan du gainera efektu, eman dio pilota pixa kanpora egin dezan.
Baina horiek gauza zaila dira. Hori jokaldi zaila da. Betxotik. Alberdi goguaz da bila. Ez da gukire indik hartzen bai, Alberdi goguaz da bila pelota dago. Bai, eta badaki hori kopini zaiola. Hauxe. Atzelariak ez dio partida irabaziko. Gaurkoan, eutxi ingo dio, lan asko egiten ari da, oso txura ona ematen ari da, naiz da pilota desente galdu duten bai batak eta bai besteak, baina 9:20 aurrelariak arrexatu behar du. Ea, asmatzen duten orain Urdinek, lehen da bizi, Alberdik sakearekin. Eraman, Iruritak, ederra. Bigarren atzela ez ditu alotzoa ba, iuite horri nondata. Ondo. Gora. Enegarrenez ikusi dugun jokaldia. 21. 21 eta 9. 21 eta 9 eta finaletik oso gertu daude. Unai Mata eta Josu Irurita. Oso gertu. Azken hauxe bagarri falta. Hogeita bat eta 9 pasa egin ezean. Hauxe izango da gaurko partea honetan. Unai Mataren azken zakea atera du. Gaskuek erantzun. Mata bera bukatu nahi du. Eta bukatu du tantoa, baina aurkarientzat. Bukatu bebe, bestaldea. Irudiz ez zakea egiterako pentsatuta zeukala. Zerrin bidaben. Bai. Eta hori ez da horrela izaten. Hori izaten da, bueno, bai, baina aukera baldin badaukat, ez dela alpera perri da. Lehenengo keri topaute gero ondotor dekela. Beraz, 10:21. Noraino iritsiko dira? Urdinak ez du ematen 22 iritsiko direnik, baina jakin behar dugu zenbat gehiago egiten diruzten. Alberdi zabalean, ondo Mata. Eta berriz ere, Iruritak baztertu. Eta holaxe. Holaxe egin dio min gaur Gaskueri. Ezkerrez ere, zazpitik eraman behar bintzat aurkariak. Bada zerbait. Irurita, ezkerrez, orain berari baztertu diote. Hori etzaioan beste gustatzen. Txapa gainekoa, hori ere gainean da. Ondo, pilota atzera. Eta oraingoan bai. Lehengoan ere pentsatu dute, ez zela ailegatuko, baina oraingoan bai. Oraingoan pilota ez da txapapera ailegatu. Beraz, 22 eta 10. Eta, beraz, ondorioz, Mata eta Irurita finalean izango dira. Aurkariak edo Carrejal eta Morga, edo Esposito eta Lizeaga. Horiek eta Zenar eta Ormaetxek lauterdi barruan, datorren astelenean jokatu dute, eta ordu honetan, Enrique, okerrik ez baldin bada, hemen izango gara ze gertatzen den kontatzeko. Bai, arratzaldeko 6etan gerko bezala.
Erki, eskerrik asko, Enrique. Zeuei. Segi ondo aste bukaera ondo pasata, Alegin egingo ditut, berdin. Astelenera arte, eta zu ere bai, badakizu zita bat duzue gurekin, Zaldibarko 33. Olazar txapelketarekin, datorren astelenean. Ordura arte.